betetzear ditudanian, nire memorian artxibatutako urteak. Errepasatzen ditu iraganen oroitzapenak, onak eta txarrak jende askoren historia. Kontatzen ari naizena, baina gu hemen gaude, sotunik berriro ere. Baina gu hemen gaude, aliz gogorra bezalaxe, bezalaxe. Gureak izan ginen eta bizi zoriontsu, denok berrogeita hamarreko hamarkadan. Inkontziente izan ginen, gero ametsak matxinadak, askatasun bila iraultzazkoak hirurogei. Hamarreko hamarkadan. Baina gu hemen gaude, sotunik berriro ere. Baina gu hemen gaude, aliz gogorra bezalaxe, bezalaxe. Laurogeiko hamarkadan langabezian nahi, eta gu krisia eta iragana konpontzen. Gero familia sortu, seme-alabei lagunduz, atera ginen bigarren milurtekoan. Lan eta lan eta orain arte. Baina gu hemen gaude, zutunik berriro ere. Baina gu hemen gaude, aliz gogorra bezalaxe, bezalaxe. Baina gu hemen gaude, zutunik berriro ere. Baina gu hemen gaude, aliz gogorra bezalaxe, bezalaxe. Bueno, venga, bat gehiago, bat gehiago, bat gehiago,